eskerrik asko etortzeagatik. Ze benetan zoriontasunez betetzen gaitu zuek hemen izatea. Badakigu oso baldintza gogorretan bizi zaretela, ez? Zuen lekutan guretzako oso basikoak diran gauzak, zuentzako direla iaia luxu bat, ezta? Ez dago ospitalerik, elikadura da kaskarra, zer esan eskolak eta heziketa eta benetan gogorra. Behartuak izan zarete, joatera zuena ez den herri batetara eta horrek ere oraindik baldintzak gogortu egiten. Etorri dira, 19 haur, etorri dira 6 familiatara, ez? Alberdian geldituko dira 11, eta gero jasotzen dituzte Alegiko Bilagunako 3 familiek jasoko dituzte haurrak, Tolosan ere beste 3 jasoko dituzte, eta Alegian beste familia batek jasoko dituzte haurrak. Eta hau posible egiten duten erakundei ere eskerrak eman bereziki, ezta? Hemen ditugu Euskadiko Sakarauen ordezkaritza Tolosaldean, eta eskertu egiten duten lana urtetan eta urtetan egindako, eta hau errepikatu da urte askotan, eta gero ere Tolosaldea garatzenek egiten duen lan, eta bideratuta edo guzti hau aurrera diratzea. Eta besterik gabe, opa dizuet ondo pasatzea, eta ongi etorri ez da nola esaten da, baina zuga. Instituzio bezala, indarra guztiak jartzea, ahalik eta azkarrena lortzen dugun bere herria bueltatzea, eta izan dabila azkeneko urteak lortzen digana hori aurreratu.